Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bueno, ni Lizarran bizi naiz. Hemen gertu dagoen lantegi batean lan egiten dut, ingenieritza mekanikoa ikasi nuen. Eta orain nago oporretan, justo Lizarrako jaien bezperan, eta Lizarrako txosnak prestatzen nabiltza egun hauetan. Bai, ez ni ekiniz, 20 urteko gaztea, hemengo, Nafarroakoa, eta ni anauzta janiz berez, baina hemen Garaziko gaztetxean gaztetxeko kide, eta hola, lanean ere hemen aldeuntan, eta hemen bizi tipidanik, eta ara. Eta non dago kokatuta, Lizarra? Lizarra, Nafarroako erdialdean kokatuta dago, Iruñatik ordu erdira gutxi gora berakotzez, Ega ibai ertzean eta Urbasandiaren ondoan. Populazioa dagokionez, zenbat pertsona bizi dira gutxi gora bera? Ba, 3.000–4.000 pertsona bizi dira oraintxe bertan Lizarran uste dut, bai. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Ba, ez dakit, zehazki zenbat gazte dauden, baina populazioa nahiko orekatuta banatuta dago uste dut. Herriak kaleko bizia handia badu? Bai. Lizarran denda asko daude eta ikastetxe asko, jende asko bizi da. Lizarren eta Lizarran bizitza egiteko aukera dago. Herritarren bizimodua laburbilduz zer nolakoa da? Ba, bueno, herri txikia da, orduan bizimodu erreza da, kotxea erabili gabe egin dezakezu bizitza Lizarra barruan, eta bizitza ez dakit erreza, elkar ezagutzen gara denon artean. Zure ustez, herria ongi dago kokaturik geografikoki? Bai. Oso leku politaz inguratuta gaude noski, eta ere bai oso ongi komunikatuta. Dago autobia bat lotzen duena Logroño, La Rioja eta Iruña, eta hor erdian gaude, orduan errez daukagu mugitzeko. Eta herriak kaleko bizia handia badu? Bai, beti dago kalean nahiko giro asko, jendeari tabernetara joatea gustatzen zaio, gero beti urtean zehar gauza asko egiten dira Lizarran, eta beti daude egun bereziak, kulturalki egiten diren gauza politak ez dakit, bai, gauza asko daude Lizarran. Non gaude? Hemen gira Garaziko gaztetxean, beraz Donibane Garaziko zitadelako kajikan, eta hori gaztetxeak biltzen ditu Donibane Garaziko eta ingurutako hainbat egitako gazteak ere, ni horietaik bat, eta hemen beraz Donibane Garazi ez dakit pixkat zabalagoki, Nafarroako hiriburua edo, hiri nagusia, eta iparraldean beraz Euskal Herrian. Eta zenbait jende bizi da hemen? Donibane Garazi bera
aski tipia da, eta uste dela 1500 biztanle edo beha 2000-tara iristen da. Gero inguruko egietan ere badira bizpahiru egi kolatuak zinez urbil direnak, eta ez dakit orotara zenbat jende izan den, 3.000, 4.000ko bat, gora bera. Eta gazteak zenbat diren badakizu? Proportzioan enuke janen. Ez dakit, gazteak badira biltzen direnak gauza desberdinan hitzetan, bai kirolean eta bai hemen gaztetxean, rugbian ere badira hitz biltzen direnak, eskubaloian ere, beste kiroletan ere, futbolean badira, ez dakitola badira hitz aktibitate, beraz gazteak badira, bada hemen kolegio bat, liseoa ere badira bi liseo, eta gero ikastola, beste kolegio pribatu bat, eskola publikoa ere, ez dakit. Piskatzen maketa iteko. Herritarren bizimodua laburbilduz? Ez dakit, nik enea laburbilduko dut, piskat hemen lanean, astelehenetik ostiralera, gero batzutan hemen gelditu, lagunekin trago bat hartzeko edo zerbait. Hemen gaztetxeko bilkura batzu, ez dakit, baina gero bakotsak bere gauzen arabera ere, bada jende bat hemen berean ari dena lanean, beste parte aski handi bat ere Baionara doa, beraz kostaldera lan egitera. Gauza batzu hemen ez baitira aurkitzen Garazin berean eta bakarrik Baionan. Baina hola, bada pixkat denetarik. Eta asteburu eta beste egunetan? Hori depende. Egia hemen orai uda betean gira, egiko bestak badira asteburu guztiz eta hori gehien bat ibiltzen gira hemen inguruko egietako bestetan. Orai justuari gira ere prestatzen hemengo bestak, luden asteburuan izanen direnak. Eta hola, eta bestalde batzutan ekitaldi handiagoak ere, noizean behin, baina hola. Eta ongi kokaturik dago geografikoki herria? Ongi kokaturik ez dakit, aski subjektiboa da, ustez. Hemengoak girenentzat, ez dakit, ibiltzen zait, alere hemengo gazteen baita badea lotura zerbait edo egiarentzat eta lekuarentzat. Gero egia badela ere jendeak gero eta gehiago kanpotik ere egiten dena azken urteetan eta hori fenomeno turistikoengatik eta atraktibitatea edo iparraldeak duena. Beriziki Frantziatik eta hola egitenen jende bat. Eta hola, beraz ongi kokatua, bai, ez dakit, bai. Eta zer herritako gazteekin duzu harreman gehien? Zaila da, jaiten nauzuna, gu bagira, gaztetxean gira 10 egi desberdinetakoak. Hemen ingurutakoak, Garazialdekoak, batzutan pixkat urgunago ere izaiten alda. Hori gehienik Garazialdekoak, eta horretan badira izan dadin Anauze, Lasa, Zaro, Izpura, Ainiza, Gamarte, horako hemengo inguruko egiak. Eta herriak bizi soziala handia du? Hemen egian, hori jaiten nauzuna gu beste inguruko egiak aski tipiak dira, ez dakit ibiltzen dira BG1 edo 300 biztanle inguruan, eta beraz egia ingurutako gazteak hemen biltzen girela usu, hemen elkartzen girela pixkat zentro bat da, elkargune bat guretzat. Bizitzaren inguru hau, gustatzen zaizu? Bai, noski, oso polita da eta disfrutatzeko aukera asko daude hemen Lizarraren inguruan. Eta ikusten duzu zure inguruan ardura badagoela hori hau zaintzaren alde? Bai, orokorrean jendea, pentsatu nahi dut jendea arduraz jokatzen duela mendi, ibai ertzera etortzen denean edo mendira joaten denean, baina edonon aurkitu dezakezu zaborra, edo ibaiak kutsatuta dago beti lantegi asko daudelako hemen inguruan. Eta lehen aipatu dituzu zenbait mugimendu, zenbait baino gehiago, ugariak ziren.
ekologismoa edo ingurugiroa zaintzaren aldeko mugimenduren bat badago? Ba, beti egon dira ekologistak martxan, gainera adibidez frakinen movida aurkeztu zenean edo Lizarran egin behar zenean ere bai mugimendu oso gogorra, oso handia egin zen, baina uste dut gaur egun ez daudela lan egiten ekologistak martxan. Eta gai hau ateratzen da lagun giroan, zuen eztabaidetan? Noski, gai hau kezkatzen gaitu eta askotan hitz egiten dugu kuadrilla artean, ea noraino gure ohituren aldaketa bat konponbidea den edo igual sistema aldaketa, gai gorapilatsua da. Herri polit eta inguru ederra daukazue? Bai, polita ez dakit estetikoki polita da, bai. Gero horrek dituen alde hon eta txajekin guretzat, bai alde honekin leku edera baitugu, bai bizitzeko inguruan ere mendiak ditugu, egekak, ez dakitze, horako gauzak. Alde txajak ere baditu biztan da, izan den turisten aldetik edo hori egia aski pisu izaitan dela. Eta bai, orokorrean, bai, estetikoki polita. Eta inguru giroari buruzko ardurarik edo baduzu hemen gazteek? Biztana gero gisa guztiz anitz laborantza bada hemen inguruetan. Eta pixkat denetan bezala egia tendentzia hori badela azken urteetan praktikak bereziki laborantza munduan edo gauza makoen artean etikoagoak edo lekuko zirkitoak hobesten, elikadura aldetik ere gauzak hobetzen eta uste dut horrek lotura badola pixkat inguru giroarekin. Pixkat hori, orokorrean praktikak aldatzen, gero egia ez dela nik dakita ez da talde berezirik horretan militatzen duena. Eta nola ikusten duzu egoera? Zer? Aldaketa klimatikoan egoera eta nola ikusten duzu? Egia hori justa udauntan ikusten dugula biziki argiki, temperatura gorekin, ez dakit, ure eskasiarekin eta hori ere aipatzen da anitz. Piskat denetan bezala ez dakit hemendik abiatuko den iraultza ekologista ez dut uste, baina piskat denetan bezala. Eta gazteak solasten zarete honen inguruan? Hori ere uste dut dela gai orokor batzu aipatzen direnak biztan da beste gai batzu bezala. Eta bai, bakotsak gero duen ardurak neurtzen ditu, suposatzut ere autopertsonalak direla inbatean, beraz aipatzen dugu bai. Eta zer da gehien arduratu edo kezkatzen dizuena? Ez dakit. Gehien arduratu edo kezkatzen gituena. Ez dakit, ni mintzatuko naizenean biztan da, gero ikusten dut hemen gero eta zailtasun gehiago badela alde horretatik ere bizi duinak eramaiteko, bizi baldintza onak atxikitzeko, izan adin udan edo neguan ere, eta ez dakit ikusten dut ere beste faktorerekin gero eta egoera okerragoa dela eta jendearentzat gero eta jasangaitzagoa. Ikasketei dagokienez, bertako haur eta gazteek non ikasteko aukera izaten dute? Aukera asko daude Lizarran, euskaraz ikasteko bi, ikastolan edo ikastetxe publikoan. Hori hezkuntza nahi ezkorako, eta gero batxilergoa egiteko bakarrik dago ikastetxe publikoan euskaraz. Eta hizkuntza ereduetan zein izaten da hautatuena? Ez dakit, gutxi gora bera erdia ikasiko du euskaraz, eta erdia baino pizka bat gehiago igual gazteleraz.
Eta pixkat ikaste prozesua nolakoa izaten da, hemen derrigorrezko bigarren hezkuntza bertan ikasten da, batxilergoa ere imaginatzen dut bertan egingo dela, ondotik baduzue formakuntza profesionaleko zentrorik, unibertsitate joateko, zein izaten da hautua? Justo Lizarran ez dago unibertsitaterik, baina badago formakuntza profesionalarako zentro bat, baina uste dut horrez dela, okerez banago, horrez dago euskeraz ikasteko aukera. Eta gero, orduan, unibertsitatera joaten garen gazte gehienok joan behar gara Lizarratik kanpo. Hori ematen du aukera, ez bakarrik ikasteko Iruñan, baizik eta Euskal Herri osotik mugitzeko aukera ematen digu. Esango nuke gehienok Euskal Herria barruan geratzen garela ikastera, eta euskaraz ikastea aukeratzen da askotan. Eta formakuntza profesionala eta unibertsitatearen artean, zen izan da hautatuena, zure belaunaldian edo zuk ikusi zunaren arabera? Esango nuke ez dakit, baina esango nuke beti da, azken urte hauetan egon dela joera asko unibertsitatera joateko. Eta gehienok joan gara unibertsitatera. Baina gauzak aldatzen ari dira eta igual aukera asko ikusten ari zaio lanbide heziketa profesionalari eta orain igual aldatuko da eta jende gehiago ikasiko ditu modulo hauek, ez dakit, Lan mundura pasako gara, gazteek badute lan eskaintza? Ez dakit. Ez asko. Gogorra izaten ari da, nire belaunaldirako, atera ginela duela urte unibertsitatetik gutxi gora bera, zaila egiten zaigu lan bat bilatzea, bereziki Lizarran, lan bat non ez den praktikako lana edo... zaila da. Gainera Lizarran ez daude lantegi asko, jende asko lan egiten du kanpoan. Eta lan eskaintzari dagokionez, gazteek zela mota aurkitzeko aukera izaten dute? Lizarran beste lekuetan bezala suposatzen dut, prekaritatea da nagusi gazteentzako, orokorrean langile guztientzako, baina gazteentzako bereziki. Eta Lizarran ez da desberdina. Herriko haur eta gazteek non egiten dituzue ikasketak? Hori pixkat hasi aipatzen ostean, Donibane Garazin berean badira hiru eskola desberdin edo izan zirenak eskola publikoa, ikastola eta gero eskola pribatu katolikoa. Hiruen artean banatuak dira aurrak eta tendentziak ere desberdinak direla, azken urteetan ikastolak hartu du indar handia, bester konparatuz, eta gero adibidez gu ikastolan ibiliak girenek eta ez ginuen kolegiorik euskaraz hemen berean, beraz mugitu izan behar ginuen Larzabalera. Hemengo aski hurbileko egi batetara ere. Eta bestenaz hemen bada aukera ere hemen egiteko eskolaritate osoa, egan nahi du ama eskolatik eta liceo bukaera arte edo. Ze ikasketa nagusitzen dira herrian? Galdera zaila. Ez dakit, hemen badela anitzek ikasketa orokorrak edo soraino beden lamaiten dituzte. Gero ondoan badira ere laborantza ikasketak, hemen liceoa baita laborantza liceoa. Eta hala. Gazteak herrian bizitzen gelditzen zarete? Bai, batean uste dut badela atxikimendu hori alere lekuan bizitzeari, gero biztan bakotsak bere alen arabera egiten du. Alere iduritzen zaute inaundi batean, hemengo gazteak hemen egoiten direla, hori Donibane Garazin berean eta inguruko egietan, ez da kasua egi guzietan, baina iduritzen zaitu baietz. Eta lan eskaintza badago gazteentzat?
Hori, depende ze ahlotan, biztan da, ahlo batzuetan bada eskaintza gehiago, besteetan baino, eta gero jaiten nuena, jende parte bat behartu dela Baionara joaitea, kostaldera, eta hiri handiagotara lan egitera. Hori gertatzen da, gero hemen badira aktibitate handi batzu, lana emaite dutena jendean itzi eta turismoa bezala, adibidez, edo berizki turismoa. Ze ikuspegi duzu gazteok, emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Bueno, Lizarran lan asko egiten da matxismoaren aurka, gazteen bi eragile daude problematika hau lantzen dutenak zuzenean, eta konpromiso handia ikusten dut orokorrean, baina gero egia da, beti daudela intentsitate basuko erasoak, beti lagun babosoak ditugu, jai giroan ukituak daude, horrelako gauzak. Baina orokorrean, eraso bat gertatzen denean Lizarran, erantzuna nahiko orokorra da eta jendea genero berdintasunaren alde posizionatu dela pentsatu nahi dut. Zuk ze puntutan dagoela ikusten duzu gai hau? Uste dut lan asko egin dela eta urte hauetan asko aldatu dela ikuspegia, baina egia da gero erasoak gertatzen jarraitzen dutela. Horregatik birplanteatu beharko dugu nola aurre egin egoera honi, horrela ezin dugulako jarraitu. Orain herri askotako jaietan ziztadak egoten ari dira, eta nahiko kezkatuta gaude, hori oso eraso larria delako emakumeentzako. Eta uste duzu Pirinioen beste aldean hemengo egoera berdina dutela? Suposatzen dut baietz, nahiko antzekoa. Gustatuko litzaidake egoera hobe batean egotea, baina suposatzen dut ere bai hemen bezala, Euskal Herri osoan orokorrean egiten den bezala genero problematika lantzen egotea eta matxismoaren aurka egotea, noski. Ze ikuspegi duzu gazteok genero berdintasunaren inguruan? Ni mintzatuko niz, pixkat gure inguruan eta hori euskal mundu horretan edo uste nugunaz gu gaztetxean gai garrantzitsu bat dela beste batzu diren bezala eta hori egunerokoan saiatzen girela pixkat oinarri sendo batzuekin segitzen lanean, gero inguruan ez dakitxo gara. Orain gaiaz pixkat aldatuko dugu, eran duzu, herrian gazteak elkartzen zaretela, baino gazterian elkartasuna ere bada? Bai, kuadrillatan banatuta bizi gara, baina egia da gauza garrantzitsuetarako elkartzen garela. Eta ez bakarrik jaia prestatzeko, eraso matxista bat dagoenean, norbait laguntza behar duenean, jendea mobilizatzen da, politikoki bereziki, eta hori zalantzari gabe gertatzen da Lizarran. Ze mugimendu aurkitzen ditugu Lizarran? Lizarran mugimendu asko daude, gazteen artean dago gazteetzeko asanblada, gero dago Egakume, Itaia, GKS, ikasle abertzaleak, Pikutara, ez dakit baten bat, Kontseilu Sozialista, denak, denetari dago, Ernai, denetari dago Lizarran, eta denak, bai, hori. Eta ekintza ugari antolatzen dira urtean zehar? Bai, beti dago hitzaldiren bat, kontzerturen bat, gero egiten dira kanpaina bereziak politikoki hobekuntzak lortzeko Lizarra mailan, adibidez kartela propaganda politikoa egiteko
Mugitzen zarete. Bai, mugitzen gara, bai. Eta arlo sozialeko elkarteren bat ere aurkitzen dugu? Bai, adibidez, Garean dago, lan egiten duela Euskararen alde, eta horiek egiten dituzte gauza asko beti kulturalak, hitzaldiak, txikientzako, gazteentzako, Euskaraldia egiten dare bai Lizarran, gauza asko egiten dira Euskararen alde. Gainera Garean egiten duena da, beste eragile konkretuekin lan egiten du, eta orduan gauza asko egiten dituzte euskaragatik. Eta gero ez dakit beste elkarteren bat horrela kulturala dagoen. Bai, gaztetxe bat dago, duela hogeita zazpi urte ja, dagoela gaztetxea Lizarran. Ez da beti leku berdinean egon, 4-5 gaztetxe desberdin egon dira, baina ja duela 4 urte ja, orain dela gutxi izan zen urte hurrena, daukagu gaztetxea Alde Zaharrean, Kriston gaztetxea dago. Jakin nahi duenentzat eta Lizarra etortzen darenentzat, gaztetxea Alde Zaharrean. Bai, gainera dago aurkitzeko oso erraz. Herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, gazteak elkartzen gira, alde batetik aisialdirako, eta gero gu jaitzen nuen bezala, hemen gaztetxean, hori dut nik begi bistakona, gero beste aktibitate batzu ere badira bistan da inguruan, baina hola pixkat aktibitate politiko bat edo lantzen duena hemen gaztetxea egin nuke. Gaztei zuzendua hola bakarrik, ez dut uste, egia hemen badirela mugimendu desberdinak, bai lekuka gaztetxeak, beste mugimendu zabalago batzu ere pixkat implantatzen doa, emeki, izan den bereziki mugimendu sozialistari pentsatzen dut, edo hori Euskal Herri mailan ari dena. Gero, lekuko mugimendurik, gazteei zuzendua hasteko ez dut ikusten. Eta arlo sozialeko elkarterik? Horiek badira elkarte batzu ere entzatzen direnak hemengo mailan, egi mailan edo gauzak pixkat mugiarazen, ez direnak bereziki gaztei zuzenduak, baina gaztei ere bai. Orain, kontzientziazio kontuez ari ginela, galdera arraro batzuk egin behar dizkizu pixkatagian, baina ikusteko pixka ze puntutaraino axola dizuen Europa mailan ematen diren gertakizunak, Estatu mailan, Espainia mailan, Nafarroa mailan, eta Lizarra mailan, ez? Gehienetik gutxi egen negora, zeren gehien axola dizuena gaztei. Europa mailan, claro, orain igual Ukrainiako gudarekin, Europan gertatzen ari den geopolitika gaiak, atera dira ez, gure... Egunerokotasunera. Bai, gure egunerokotasunera. Bai, ez dakit. Bai, Europa mailan beti, bereziki gauza txarrak gertatzen direnean krisi garaietan, Europar batasunaren egoera, Brexitarena, bai, uste dut, bai, ez dakit. Eta Lizarran, zuk inguruan ikusten duzuna, ze ikuspegi duzue gazteek Euskal Herriarekiko? Hombre, Lizarran jende asko dago, eta ez dakit beste batzuk ze pentsamendu izango dituzte, baina nire ingurukoak eta Euskaldunak garela, beti Euskaldunak Euskal Herrikoak. Euskal Herrikoak.
Oak. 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 Ederki Maria, mila esker gaurkoan zure herriko ateak irekitzagatik eta hain ongi azaltzagatik, guzti hau, ederki segi. Eskerrik asko eta ongi etorriak Lizarrara. Aio. Agur.